48. Karakol txapelketak urteroko arrakasta izan dau. Beste behin, tradizioari jarraitzu dabien, Gernika Lumen Euskadiko Karakol txapelketa ospatu dabe bertan, herriko merkatu plazan. Bertan, karakolak egiten dakien zenbait sukaldari elkartu diren, eta euren enpeinu handiena jarri dabe. Karakolak daztau, lagun artean barrak bota, eta irabazleak txapela jantzi dau, hemen irudiak. Euskadiko Karakol kasuela txapelketa ospatzen dela. Euskadiko karakoli onenak prestetan dabezena, guntxe zehatuko zuen, esan dut duen, hauen kostara doa, 54 puntu terdigez, honek ikusten duzuen, hartxo gehiasko dugu, txapela, eta hotzara dar bat edagutxu, makrohegemonikoa, eta Gernikeko udaletxe hegemoniko txapela edarra, 54 puntu terdigez, haume bakizora doa, txarro bero bat, amaiurrentzako! Sarize, Jose Mari gemango dutxo, herriko elkatean, Jose Mari Gorroño gemango dutxo, Sarize. Amete gozue, Euskadin eurton karakolik gozoenak prestera bezena. Amaiur, bakizotik, zan dutzen, karakolik gozoenak gantzak kostan dauz. Itxosuko iziek edo gatzak edo zoze mogutze. Txalo bero bat, amaiurrentzako bakizotik. Eunde horreta marreroko zaritxu eta txapela eta ontzara dar bat edango dut.